Bueno, nik askotan entzuten da, eta niri pereza izugarria ematen didan gauza bada, loraldia eta euskal zinemaren osasun ona eta hori horrelako gauzak aipatzen direnean, ez? Bueno, dena bezala da, zerekin konparatzen duzu. Osa, esan nahi dute, konparatzen baduzu duela 12 urteko egoerarekin, bai, askoz hobeto dago, ez? Baina alata ere, nire ustez ez dago loraldirik, ez alakorik. Eta arazo nagusienetako bat, ez da, filmak egin egiten dira, ez? Baina ikusle gutxi daukate filmak edo ikusteko ere zailtasunak. Eta nolabait hor banaketarekin ikuste dut, asmatu behar dela sistema berri bat, eta asmatu behar dela nolabait zine ikusle horiek euskararen zat erakartzen. Guk, nik behintzat eta nirekin batera lagun batzuek ikusten dugu gainera arazo gehigarri bat, eta da gure herria bi estaturen artean banatuta egonik, nolabait horrek sortzen duela disfuntzio izugarri bat, gehienetan filmak hegoaldean egiten direlako, iparraldean orain arte behintzat ez delako egon aukerarik ekoizteko, eta orduan gertatzen da oso gauza arraroa, mundu globalizatu batetan gaude, kultura globala da, baina zinemak jarraitzen du nazionala izaten. Orduan, iparraldera nekez heltzen dira euskarazko filmak, iparraldeko euskaldunek askotan edo gehienetan ez dituzte euskarazko filmak ikusten ahal, eta ikusten dituztenean, ikusten dituzte programatzen dira atera eta urte batera edo sei hilabetera edo. Duan, gertatzen da, ez dakit nola baitek, baina bigarren mailako euskaldun bezala edo, ez, gelditzen direla, eta ez hori bakarrik, baizik, eta egoera askotan ridikuloa dela, filma bat Donostian pasatzen ari da zinemetan, eta handik 20 kilometrora ez dago modurik filma hori ikusteko komunitate linguistikoa berdina denean. Hori kontudan hartuta guk sortu genuen Manes eta Simon Fusekin, Neñaut Kastainetekin eta Gaztibeltza eta Katxi Poselurekin Gaztibeltza filmak iparraldean, banaketa etxea dena ekoiztetxea izateaz gain, eta gure apustua da lehenik euskarazko filmak iparraldean eratzea ere, baina baita ere apurtzea logika hori, ez? Eta azkenean lehen esan dut zinema nazionala dela, munduan nazionalki antolatzen da zinema estatu guztietan, ez? Eta orduan, geuk ere, gure zinema baldin badugu, nahiz eta batzutan zinema nazionala haigitza ez den oso polita, egual zentzu horretan pentsatu beharko genukela, ez? Eta horregatik logikoa litzatekena da, liburu bat ateatzen dut denean, Baionako edo Garaziko dendetan dagoen bezala, zinema bat, zinema pelikula bat ateatzen denean, ere Euskal Herri guztian aldi berean estrenatu alizatea, ez? Eta hori da gure apustua, gure apustuan momentuz behintzat iparraldean bakarrik, eta gure oroitzapenak filmarekin ala egin dugu, ez? Garaitzu berdinean, aste bateko diferentziarekin, baina estrenatu da, kasuan gainera, lehenago iparraldean hegoaldean baino, ez? Eta Gaztibeltzak banatuko dituen filmetan, nahiko genuke iparraldean hiru edo lau filma banatu urtero, hori nahiko genuke izatea araua, ez? Edo behintzat tendentzia.